Las asociaciones de víctimas y memorialistas llevamos muchos años pidiendo el derribo de este monumento al terror y hoy volvemos a exigir al Ayuntamiento de Pamplona su derribo. Berriro eskatu dugu zen eta derrigorrezkoa da botatzea monumentua. Legeak eskatzen du monumentu guztiak desagertu behar dira kaletik eta ja bada garaia ja monumentu hori desagertzeko. Madrileko gobernuak eskatu dio Palmako udaletxeari kentzeko Balearezko monumentua. Zen eta legeak eskatzen du desagertu behar dela. Eta orain Palmako udalak, PPek eta Vosek eman diote babesa monumentuari ez botatzeko. Orduan, hor dugu kontradikzio handia zen eta Madrilen eta Balearezen eskatzen ari dira PSOEkoek botatzeko monumentu bat eta hemen alderantziz egiten ari dira ez botatzeko monumentu fascista hori. Itxaropena ez da galtzen, baina ikusiko dugu zer gertatzen den. Orain dela hilabete atera zela tanekoa erresoluzioa, esaten monumentuak ez duela babesik eta udalak ez du ezer esan eta jarraitu du bere programarekin, konkursoarekin aurrera. Eta orduan ez dakigu zer gertatzen ari den barruan, edo jarraituko dute eta bukatzeko hori obras konsumidas, edo nolako zerbait, ez dakigu. Baina daukagu, beti egiltzen da itxaropena hori botatzeko behin edo betirako. Los caídos eraitzi orain.